Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Superzin bat nahi nuke mesedez. Bale, mundakazu. Eskerrik asko. Momia batzu. Panpin bat. Bi mineral. Bi kotxe. Eta llavero bat. Eskerrik asko. 10 euro balio dute. Bai. Eskerrik asko. Zorrean. Kaixo, zer nahuzu? Posit hauek zenbat balio dute, euro bat balio dute. Ado, sartuko ditut. Poltsatxo bat ematen diaz? Bai, noski. Zenbat balio dute, osea, ze kalitatekoak dira errezula horiek. Oso onak dira eta oso ondo margotzen dute. Eta zenbat balio dute, euro bat. Ados, poltsan sartuko ditut. Motilak dituzu? Bai, noski. Ekartu diazu bat? Bai, noski, orain zetortzen dut. Guztira zenbat balio du? 10 euro. Bale, tori. Eskerrik asko. Agur. Kaixo. Zer nahi duzu? Boragoma bat. Azpimarragailu batzuk. Zenbat? 5. Zekontakoak. Arrosa, morea, urdina, horia eta naranja. Panpin bat. Zen. Eta erregagailu batzuk. Zekontakoak. Urdina, berdea eta horia. Eta enpreseko urdina. Bale, igualmente akazunena. Zenbat balio du? 20 euro. Tori. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Ui, diru gutxiago eman dit. Esatera noa. Barkatu, diru gutxiago eman didazu. Ai, barkatu. Ez naiz konturatu. Ez da pasatzen ezen. Agur. Tori. Agur. Kaixo, eso. 3 liburu kikarenak nahi ditu, mesedez. Bale. Hauek 3 mesedez. Euro mesedez. Bale. Eskerrik asko. Agur.